Naiz irratian, bigarren kafea. Guztioi osteguna da eta dagoeneko hemen txegabiltza. Ez gaude euripean, naiz eta badatorren. Behintzat orain gauz ez du eurik egiten eta gauzat esango dizuet. Aste guztia daramaten zuten euria besterik ez duela egingo, aseguraldia, mesedez, agoniaz, stop. Eskerraguk Iker Ribarluzea muruaren gomendioak jarretzen ditugun. Elkarrizketatu genuen meteorologen mundu egunean eta entzun dugu duela minutu gutxi. Eta bai, gaur naiz eta Inigori gustatu ez, hodeiak nagusi izango dira eta zaparradak botako ditu non nahi. Baina mardulenak kantauriar isurialdean, elurra ere badator, Pirineo inguruan 600 metrotik gora, edo akaso berexeago ere bai, zurituko du. Hala ere gaur ez da meteorologiaren mundu eguna, ez da astea ere. Aste honetan garunaren mundu astea ospatzen dugu. Ostegunean gogoratu gara hontaz. Agian gure garune katxeden hartu behar dute? Agian bai. Nervio sistemaren aktibitatea zentralizatzen duen organo konplexu bat da garuna, burezurreko utxuneko goikaldean eta aurrekaldean kokatzen dena. Garunaren beraren, korputzaren eta buruaren funtzio guztiak erregulatzea ahalbidetzen duten milioka neuronaz osatuta dago. Arnasketa, odolaren presioa eta temperatura bezalako bizi funtzioak kontrolatzen ditu. Eta baita memoria, hautematea eta ikasketa bezalako funtzio kognitiboak ere, pentsatzeko, sentitzeko eta arrazoitzeko gaitasunak gauzatzen ditu. Zentzumenen bidez jasotzen duen informazioa prozesatzen du garunak, gorputzaren mugimendua kontrolatzen ditu, eta baita gure jokabide eta emozioak ere. Bide batez, buru eta aurpegi inguruan gabiltzala baliatuz, eta mundu egunekin batera asteak aipatzeko lizentzia hartu dugunez, hasi berri dugun, glaukomaren mundu astea ere izango litzateke. Hasi berri dugu bai. Osteguna ez palitz, zaizue. Lata ez da broma, karkoma jota lotan koman zentzu ona, gerrata gozea itxutasun sintomak, garden ikusten uzten ez dun glaukoma, bliba play. Them I tell you what to think, them I tell you what to pray, them I tell you what to drink, them I tell you what to say. That's all in my town for the young thinking ways. You won't stop the rhythm, select a again day. We're not in paradise, taizarrak ez dira ikusten. Original step in playing for the youth. Ikusmenarekin lotura duen gaixotasuna da glaukoma. Nerbio optikoaren degenerazio progresiboa, kronikoa eta atzera bueltarik gabekoa. Soluziorik ez duen itxuzea ere egiten duen arrazoi nagusia da, eta detekzioko iztiarra eta dagokion tratamentua dira gaixotasunari aurre egiteko modurik eraginkorrenak. 40 urtetik gorako 200 pertsonetatik batek glaukoma duela estimatzen da, eta horien 190 diagnostikatu gabe dago. 2024ko 118 milioi pertsonei gaixotasun hori izango duten mundu osoan. Detekziorako sintomen artean, argitasun aldaketara egokitu ezina eta ikus eremuko akats progresiboak aipatu daitezke. Arrisku faktoren artean, begibarruko presio altua, familia aurrekariak adinean aurrera joan da egotea, azalbeltzeko izatea eta 6 dioptriatik gorako miopia altuak azpimarratzen dira. Iluntasunera kondena gaitzake glaukomak, baina iluntasunetik ere badira gaurko egunez eta gaur egun ere euskarak bizi izan dituenak. Begira, 1901 martxoaren 13, hau da gaurko egunez, Lesakako emakume batek salaketa gutun bat argitaratu zuen Nafarroako parlamentuan euskal izunik ez zegoela salatzeko.
Eskutitza Eleko de Navarra eta La Tradición Navarra egunkarietan argitaratu zuen. 3 egun lehenago egin ziren hauteskunde probintzialak 4 foru diputatuak izendatzeko eta hauteskunde haien emaitzek utzi zuten parlamentua euskalizunik gabe. Ondokoa zioen hitzez hitz gutunean. Foru korporazioan lehen da biziko alditan, aitorren hizkuntz zaharraz mintzatzen den diputaturik ezbaitago, hilabete batzuk geroago irailean Nafarroako gobernadore zibilek eskoletan euskaraz irakastea debekatua zegoela gogorarazi zuen zirkular baten bidez. Baina euskarak bizi duen etengabeko resistentzia beharra etzen aurreko mendean amaitu, ez da gutxegorik ere. Euskaren aurkako oldaraldiak gurean dirau, eta berero jaso dugu Euskal Herriko Auzitegi Gorenaren erasoa. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak berretxe egin du bitarteko udalidazkarien lan poltsa osatzeko prozesuan parte hartzeko hizkuntza eskakizuna baliogabetu duela. Hizkuntza eskakizuna baliogabetu du euskararena, ze espainolez jakin egin behar da. Hori suertia nun nahikoak diren oiena, sasi guzien gainetik handabiltza egan, inok ez zidan esan euskaldun izatia zein nekezadan, hobenuela hautatzia munduko hiritar izatia. Baina dena ez da iluna izango. Azken orduak utzi dizkigute une gogoangarriak ere. Loraldia festivalaren baitan omendu zuten atzo Jonan Ordorika soinu teknikaria Arriaga Antzokien. Han bildu ziren beranaia Ruper Ordorika eta Irutrukuko beste kideak, Joseba Tapia eta Vicente Martínez. Omendoren hain gustuko zen Low Reed bertsionatzea. Miren Arbaiza, Rafa Rueda, Anari, Tapia Taleturia, Etxuma Murugarran eta beste hainbat musikari bildu zituen ekitaldiak. Eta baita beste hainbat alorretako lagunak, tartean Bernardo Atxaga idazlea edo hainbat euskal proiektuetan azken urteetan lanean aritu den Paco Loko soinu teknikaria ere. In the back room she was everybody's darling, but she never lost her head. Even when she was given head, she says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey babe, take a walk on the wild side. And the colored girls go do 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 do. Jonan Ordorikarekin bezalaxe, Paco Loko berarekin ere dozenak artistek egin dute lan. Musikaren loturek 100 lagun uzten dituzte, eta Paco Loko berarekin harremana duen artista handi bat jaio zen gaurko egunez, Fito Páez. Rock argentinarraren trobadore bezala ezaguna da Páez, eta troba rosarina bezala izendatua izan den mugimenduko kidea ere bada. Que viví, todas las calles donde me escondí, el encantamiento de un amor, el sacrificio de mis madres, los zapatos del charol, los domingos en el club, salvo que Cristo sigue siendo. 40 urtetik orako ibilbidean, estudioko 27 disko argitaratu ditu, baina bere jarduna ez da musikaren esparura soilik mugatu. Zinema zuzendari ere aritu izan da Páez, eta horren lekuko dira 2001ko Vidas Privadas eta 2007ko De Quién es el Portaligas pelikulak. Artistikoki ibilbide loriatxua eta oparoa izan dena ilunxiagoa izan da arlo pertsonalian. Gora berasko izan dituelako Páezek. Tira, beste efemeride bat aipatuko dizuet. Izan ere gaurko egunez deskubritu baitzuten Urano planeta. Erradioaren tamainari dagokionez, eguzki sistemako 3. planeta da, eta 4. masa kontuan hartzen badugu. Uranoren masa Lurrarenarekin alderatuta 14,5 aldiz handiagoa da gutxi gora bera. Planeta erraldoien artean masa gutxiena duena da. Bere diametroa Neptunera baino apur bat handiagoa da, eta Lurrarena baino 4 aldiz handiagoa. Baina ez da Urano izpide izango dugun planeta gaurko saioan. Izan ere, entzun, Saturnok bere erazunak galduko dituela jakin dugu. Martxoaren 23an izango da, 10 egun barru, eta hortik aurrera planetatxo hori bat besterik ez da izango. Oh, Just seems so unfair. I could be wrong though.
Saturnon bizela pentsatzen dezakete gure lankide Mai Gorostega, baina gaur gure hitzordua gogoan duela gogorazegu. Eta berarekin dator Kiko Kadabal Galizatik, aktore, zuzendari, antzorki egokitzaile eta narratzailea 80ko hamarkadan Galizian sortutako irrati antzerkien mugimenduaren bultzatzailea. Eta Iker Sánchezekin ariko gara Eusko Ikaskuntzaren Asmo Fundazioak kirolan osasunez egitasmoa martxan jarri dutelako. Eta arkakuso ere gurean izango dugu hilerri eta zitzegin nahi dugun ze beldurra. Amatxo maitia. Entzuleok, martxoak 13 ditu gaur eta osteguna da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Gauzat esango dizuet, 2008an dantza pausoabek sortzean jakin izan manunik hirugarren dantza pausoa hain grazioso geratuko zela Eiren Maia Manterolaren gorputzean edo dantzakeran, kaso nuen asmatuko. Amarra irazin, berda? Amarra irazin, berda? Eiren Maia Manterola egunon? Unon. Goiure Zeizarandi egunon? Eguno. Altzaburua! Ezin denago gaixoka gripe. Gripe ez daukazu. Bai, gripe. Zu daukazuna da, jaiot doko alperra, ez daukagu gogorik, ta eskoaz latera. Eta hemen izketan ari zaizuen hau, eta kantuan Inigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 9:40 garrena du, zenbaki borobila, goizak 10 eta 19 minutu, eta martxoak 13 gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi entzuleok naiz irratian zarete bigarren kafean. Guztioi esan da bezala hementxe gabiltza zuekin bat egiteko asmotan eta dagoeneko gurekin bat egin dutenak txateko lagunak. Indiokerrek gaur goizean goizetik, egunon gaztiak ze Indioker, gaur goizean goizetik esnatu zaituzte, ezta? Gorkak egunon, Indioker gaur lehena, bai, hori nik ere ikusi dut Gorka. Batzen batzuk gaur zerbait badutela ingo izibiltzeko. Nire maite duta da, dio Gorkak, larun batean porfin, barkatu Gorka, Antxon Telleriaren ni ikustera joango naizela. Loraldia festivala ze ederra, baina ezin denetara iritsi. Egia esan, arrazoi Gorka, ze ni konturatu naiz Jonan Ordorikaren omenaldiaz, pasata egon den honetan, naizeko lankidek atera duten notiziarekin, esan dut, pasa zait, joan zait, eta iruditzen zait, Jonan ere ezagutu nuelako, eta tipo maitagarria izan delako, baina, gainera hor, beraren inguruan, eta nolabait euskal musikaren historia eren zati bat ulertzeko Jonan Ordorika erabateko garrantziazko figura izan delako, hainbeste artista handi beringuruan, uste dut oso ederra izango zela, bertan egon zinetenok, behon deizuela, ze enbidia latza pasatu nik gaur, ikustean, hau ere joan zait.
Bai, gaur obradorean lanean dendan nago dio indiokerrek. Bale. Nire amets bat dauketa urtengo udan bidaiatzea, musikari buruz, jaialdi eta jutea, eta kontzertutatik eta hemendik kanpo ibiltzea. Dio Gorka, Gorka, tope esnatu zea gaur. Eire bikaina koreografia, ke rollo ego Juri? Esan dizuet, gaixo nagoela. 10-5 dio Gorkak. Bai, irabazi dezu Eire. Ajea Goiuri, Inigo Kamaika, Inigo ere bikain beti bezala. Goiuri glau, Goiuri pixket eskes. Behar duzuna da parranda bat jarri Gorkak. Ez dut parrandarik behar. Kontrakoa. Gure maite dutak ere kontatu behar dizkizuegu eta Aire Maia Manterolak abiatu beharko du gorko maite duten tarte hau. Bueno, beste behin hemen keston preparautan etorren momentu ondako. Baina ez dakit nola gaur goizean kanta ontazitzen deu, behin agresen li. Kantatzen hain itzalako, eta Inigo aldo dit, ze kanta dau? Eta esan diot, eta jarri du bain. Eskari zen kantatzen. Zer da hoi? Da temazo increíble bat. Bai. Eta bihar noa Merinagresen kontzertura, eta kriston gogu askat. Merinagres da nire usteet bizitzako talde favoritako bat, espada favoritua. Eta oso gotxu, oso urrut ikusten nun data hau kontzertu ontako, ondala paratia eta hartu genitun sarrerak. Eta bihar da, eta saiatu naiz aldeketa gutxien ikusten kontzertuataz, jendeak iosun daba-daban josuela ondala pare bat aste, eta saiatu naiz ezer esakiten, ze nahet jun eta begitikan sartzia da, ikusi berten dana eta belartikan entzun berten dana. Eta, hoxe, kriston goguakan, ere maite dut Merinagrez da. Bai, hemen oso grupien esgatzen igual, baina alaxe da, eta bueno. Nire maite duta kantu honekin, kolpeiekin lotuta, ez da atzo gertatutako zerbait. Nire algoritmoak noiz ekarri didan ere, egun batzuk pasa dira, baina uste ez dela inbeste denbora Agmeta bateko kontzertuan Coldplayeko lider den Chris Martinek kontzertu erdian bere bateristari uste dut sekuentzia guztiak geratzeko eskatu ibili gara egunotan, sekuentzien inguruan hizketan, ez dakit zuzenean edo mikrotik kanpo disparatuekin eta hori mikrotik kanpo izan zen, ez da? Bueno, asko hitz egiten dugu musika hemen, batez ere hola asko elkartzen garenean, ez? Eta badakizu hemen musikari asko ibiltzen garela, eta atzo Pablo Zurutuza zegoen, Idoia zegoen, eta atera zen sekuentzien gaia. Holako batean Chris Martinek egiten di bateria joleari horrela moztu. Eta batean abestia gelditzen da, eta jendeak jarraitzen du kantatzen. Momentuak ere funtzional ezake bere horretan. Baina kontua da Chris Martinek ikusi zuela, neska gaztetxo bat, aur bat, esango nuke, 10 urte bueltako neska bat, sortzen ari ziren olako jende mugimenduetan, abalantxe txikitan edo, harrapatuta eta zapalduta arriskoan egoteko moduan. Zoran, kontzertuak geratzen du, mikroarekin hurbiltzena, barkatu, gelditu, pertsona badago hemen arriskoan egon daitekena, ondo zaude, bai, zatoz, jarri hemen, listo, hasi berriro. Abestia berriro hasiko dugu, barkatu, eta berriro hasi ziren. Eta esan, ke guai, igual da, norbaite pentsarezake pixka bat galeriarako eginda dagoen zerbait eta bar. Bueno, nik pentsatu nahi dut, benetan zintzoa dela eta momentu horretan ikusi zuela arrisku egoeran pertsona bat, eta esan zuela, abestia gelituko dugu, eta hemen pertsona zaurgarri badago, aur bada, min asko egin dizaiokete, hil egin daiteke horrelako pertsona mugimendu batean, kontzertuak geratuko dugu eta konponduko dugu. Beraz, hori da nire maite duta, aizue. Goiuri, zure maite duta zein da? Nire maite duta gaur dira animoak, eta animoak bidali berdizkiot nire osaba Jose Agustini, ze zainketa intentsiboan unitatean dago, eta bueno, oraindik ez dakigu, larri dago, baina ez dakigu zer gertatuko den, eta beraz animoak bidaltzen dizkiot hemendik, eta mundu guztiari esan bizitza zukutu egin behar dela, ze horrelako gauzak egun batetik bestera gertatzen dira,
eta horixe, joan zen nire osaba bere medikuarenera, beste edozein kontsulta izango balitz bezala, eta medikuak esan zion, zuzenean ziura. Eta horixe, orduan, animo. Hemenik Arkakuso kaixo, gero izango da Arkakuso gurekin, baina mentxe daukagu txatean prest. Gorkak esan du, eire, entzuna 3 bandasekoek, duela gutxi entrevistatu genituen, Medina Grisekin egin zuten elkarrezketa, bikaina da eta. Entzuleo goizeko 10:28 minutu izango dira oraintxe, bai? Ez pentsa hemen desfasearekin gabiltzanik, segundu batzu falta ziren. Eta A Sky Full of Stars kantu honekin, egingo dugu urrengo 30 segundak egingo ditugu, eta bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Idatzin nuen beste bat aspaldi, ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko. Eusko Ikaskuntzaren Asmoz Fundazioak kirolan osasunez egitasmoa jarri du abian, Athlon Kooperatina elkartearekin elkarlanean. Proiektuak Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika sailaren laguntza jaso du. Nizuta zala nago, jarri da zuzte zure. Kirolean osasunez egitasmoari esker, haurretan erabeekin lan egiten duten begiralek euskarazko formakuntza material didaktikoak izango dituzte. Proiektuaren helburua eskola kiroleko euskarazko materialak eskaintza da. Batez ere haur zen erabeekin lan egiten duten begiralei zuzendurikoak. Proiektuari buruz gehiago jakitekotan, Asmoz Fundazioko Iker Sánchez gonbidatu dugu. Egunon, Iker? Parkatu Iker, orain bai, egunon eta ongitorri. Egunon. Bai. Bueno, zer moduz, Iker? Ondo. Ederki. Baina ondo. Bai, bueno, zergatik sortu zenuten proiektu hau. Eskola kirola jomugan jarrita, nerabekin lan egiten jendeantzat, ze behar zeon proiektu hau sortzeko? Lehenengo ikusi genuen, eskola kirola, eskolaz kanpoko jarduerari garrantzitsuna zela, eta gabezia batzuk ikusi genituen, lehenik eta behin, euskara bermatzeko zehotze behar zala, batez ere begiraletan eta aurretan eta gazteetan, eta baita ere hainbat gai beharrezkoak zirela ikusi genituen, adibidez elikadura ohitura, osasun emozionala eta hainbat gai gehiago transmititzea beharrezkoak zirela, eta horregatik Athlonekin kontaktuan jarri ginen, eta hau sortu dugu. Zintzian helburuak sortzerako orduan? Helburu nagusia aurrekin eta nerabekin lan egiten duten begiralei zuzendutako eskola kiroleko euskarazko prestakuntza eta sentsibilizazio materialak sortzea da, eta web orrian ikusi daiteke hainbat ikusi entzunezko materialak, infografiak, testu informaziozko testu teorikoak daudela, eta hori da helburua. Hori, aipatu duzun web horri hortan daude eduki horiek, nola antolatu duzu hori? Badaude 4 modulo ez da, gai ezberdinak jorratzen dituztenak? Bai, 4 modulu daude,
modulu bakoitzean hainbat azpiatal daude. Eta, bueno, esan duan bezala, modulu bakoitzean hainbat ikusentzunezko, hainbat bideo daude, azalpen teorikoa eta praktikoak, gero baita ere hainbat infografia daude azpiatal bakoitzean, eta azalpen teorikoa baita ere. Eta modulu bakoitzaren amaieran, galdetegi mota bat dago, eta hori ikusi dezakegu. Hori sortzerakoan erreferentzia pedagogiko eta metodologiaren batean oinarritu zarete, o nola antolatu ez hori? Bai, hemen Asmoz Fundazioan pedagoga badakagu eta hainbat unitate didaktikoetan oinarrituta hori sortu dute. Eta orain sortu ondoren nola zabaldu ezue edukia, ez dakit, federazioaren batekin harremanetan jarritzate, eskolakin jarritzate, nola iritsiko da begirale horientzako materiala dudana? Atlon kooperatibak daramatza urte batzuk 13 ikastetxetako eskola kirol programa koordinatzen, eta orduan haiei esker eta gero gure sare sozialetako difusioa eginez, programa hau haiei iristea espero dugu. Orduan momentu ez dezue feedbackik izan edo harrera hori nabaritu dezu ezuek? Ez, justo hain proiektua amaitu dugu, unitate didaktikoak amaitu ditugu, eta hain era praktikoan abian jartzea falta da. Aha. Eta, hau sortu dezuen momentuan, zen izan dira erronka nagusiak? Ne ustez, komunikazioa. Azkenean, Atlon kooperatibako profesionalak haiek materialak grabatzeko eta horrelako denbora lortzea nahiko zailtasunak izan dituzte, gero baita ere denbora zailtasunak izan ditugu, batzutan limitean egon gea materialak editatzeko eta grabatzeko, eta hori izan da netzako erronka nagusiak, denbora eta komunikazioa. Asteburu eta asteburua mugitu zuen bihotza atera arte, eta beraino makurtu lurra bihoztatu arte. Altxa, aire! Paso doble bat Lasturko plazan, txitxaro irekita egongo gazan, zapi bat buruan. Eta etorkizunari begira, edukia aktualizatzen joatea espero dezu, o mantentzea aurre ikusten dezu, nola planteatzen dezu hori dana? Ez, espero dugu hau urrengo urtean edo hemendik aurrea berritzen jutia, azkenean beti tresna berriak edo teknika berriak sortzen dira, eta hori kontuan hartuta berritzen jutia espero dugu. Earki, Iker, eskerrik asko, eta espero dugu hori harrera ona izatea eta baliozkoa izatea. Mila esker. Eskerrik asko, Iker, zaindu asko. Bai, berdin, aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa?
Naiz irratiko bideokluba, ostegunetan, arratsaldeko 6etan. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Agartzen zaizkit loreak horri deigarri, beste bizitza batekoak dirudite. Gerturatzen naizanean, simeldu egiten dira, urruntzen naizanean loratzeko. Ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete, atzo izan zela ematen du. Horta lore zure, desartuko lore, putzuko nenufare, bihar lehoratzo zutan, gaur bare, lore guztiak nire baitan dare. Topikoak, antzinako ahozko kulturak primitiboak eta tribalak direla irudikatzera garamatza. Gaur egun, herri baten garapena bere biztanleriaren alfabetatzen mailaren arabera neurtzen badugu, ez da harritzekoa pentsatzea historia horretako etapa horretan, horixe, primitiboak direla. Hala ere, badakigu etzerra horrela izan, gutxienez ez nahita ez. Peruko inken kulturak adibidez, imperio boteretsu bat konkistatu eta gobernatu zuen, idazketaren laguntzarik gabe, eta gai izan zen arte propio bat eta arkitektura ziklopeo bat sortzeko. Jakina idazketarik ez egotea eragozpen kulturala zen. Zenbat eta konplexutasun handiagoa lortu ahozko gizarteek, orduan eta larriagoa bihurtzen zen ahanzturaren mehatxua biztanleentzat. Beren legeak, sinesmenak, aurkikuntzak, ezagutza teknikoa, hau da identitatea, gorde behar zuten. Beren lorpenak transmititzen ez bazituzten, belaunaldi bakoitza neketxu hasi beharko zen hasieratik. Baina airea bezalako oihartzun sistema arin eta ieskor baten bidez baino ezin ziren komunikatu. Giza oroimen auskorrean aurkitzen zuten denboran irauteko itxaropen bakarra. Horregatik, oroimena entrenatzen zuten beren gaitasuna ahalik eta gehien hedatu arte. Oroitzapeneko atletak ziren, beren mugekin borrokan.
Eta horixe da gure hurrengo gonbidatua, oroitzapenaren atleta, horrela definitu dezakegu, Kiko Kadabal, narratzailea, sortzailea, entzun dugu Txoritxo batek esan digu narrazioaren munduan murgildu zela, emakume zaharrek, beren amonak eta amonen lagunek erakutsi ziotelako ipuinen mundua eta gaur gurera etorri da, baina ez bakarrik noski, Mai Gorostiagarekin batera. Hementxe dugulako Kiko Kadabal Euskal Herrian, ahozago jaialdiaren baitan, Mai Gorostiagak engainatuta etorri baita, eta hementxe daukagu gaur gurean. Mai, oroitzapenaren atleta da, Kiko Kadabal? Bai, erabat, gustatu zait izugarri kontzeptu hori, oroitzapenaren atleta, esango nukela gainera kontalaritza, kaso metafora horrei jarraitua, gimnasio honena izan daitekela hori lantzeko, eta bai, maixo handi bat, bai arte estenikoetan, bai memorian, eta nola ez kontalaritzan, oso pozik bere bisitarekin. Bueno, poziko ino lanpetuta. Baita. Bueno, fizikokin ekatuta, baina pozik, gauzak ondo ateratzen direnean, lehenengo astea izaila pasadala ahozahon, 3 gehiago falta dira guaindik, baina momentuz energia aldetik eta oso ondo. Ondo doa beraz, jaialdia. Bai, oso ondo dijoa, publiko aldetik maitza ona, artisten kalitatea izugarria, gure arteko gremioaren sareak lotzen, beti bezala, eta bai oso eskertua, momentuz oso pozik. Gure pia bat pozten gara, zeguk badakigu hemen atzean Maik zenbat lan egiten duen horrelako jaialdi bat antolatzeko, eta gero badakigu noski jendeari gustatzen zaiola, eta nik aipatu dute, ahozkotasuna batzutan lortzen dugula kultura primitiboekin, eta garatu gabe daudenekin, baino, nik Peruko inken kultura jarri dute adibide bezala, baina beste 1000 topatu genitzazke gure historian, ahozkotasunarekin soilik, garatu direlako gizarte ugari. Bai, erabat ados. Gaindituko nuke ere, askotan, sistemak edo diktadura mediok edo ez dakizer, kontatzen digute gauzak modu batez bakarrik, eta ahozkotasunari esker lortzen dela, gure benetako informazioa edo tapatzen gaituzen hainbeste gauzak, iristen dira belaunaldi, ahozkotasunari esker. Hortxe nabilni, ez da hit, ahozago jaialdiaren programa luze horretan begira, gustatuko litzaidake Mairen osasunagatik esatea, nolabait meridianora edo heltzen ari direla, baina oraindik asko falta dela ikusi dut. Eta beraz, esan dezakegu, lehen kilometroak egin dituzela, Mai. Laurdena gutxi gora bera, laurdena beteta, urrengo ostegun izango Ekuador edo meridiano de ordia, ahozkotasunen nazioarteko egunarekin batera, urrengo martxoako gehi, baina, esan dakoa, ez dakit, oso pozik, oso ondo dijoaz gauzak, beraz, fizikoki bainekatuta, baina gauzak ondo juten direnean, ez dakit, energia horrek osasunarako, ez dago erremedio berik. Aizu, Intujai unibertso fascinante bada, Maik aipatu du martxoaren 20an izango dela ahozkotasunaren nazioarteko egun hori, eta nolabait hortxe topatuko duzuela jaialdiaren bisagra edo erdi gune hori. Ikusi dut programan Intujai teatrok eskeniko duela Kamishi Hai. Bai. Eta nahi dutaren inguruan jakin, Mai. Bai, kontatuko izuet, lehenengo probatxoa Tolosan izan zala, sostenibilidade astean, eta hori, Kamishi Bai berez da sistema bat Japonian sortutakoa ipuinak kontatzeko irudien bidez. Kamishi Baiek esan nahi du paperezko antzukitxoa. Eta, alfabetatzeko edo historiak iristeko errisketara, eta, hasten ziren ipuinak kontatzen. Izan zuen horrelako bola dandi bat 20. mendearen hasieran, krisi handia zegoela, eta langilek lantegietatik ateratzean, bizikleta baten, hasiera baten ziren astotxoetan, erdiaroan eta, baina hauek lantegietatik ateratzean, bizikleta baten atzean armarito bat jarri horrelako teatrioarekin, hauzoz edo plazaz plaza jun ipuina kontatzeko, eta ipuina bukaeran, goxoki saltzen, bigarren soldatatxo hori, edo txotxo gehiago eramateko etxera, eta gu berreskuratu nahi izan dugu horrelako tradizioa, gure erara egin dugu, eta Intujai garenez, eta festa bat antolatu nahi dugulako, Kamishi Jai izendatu dugu, eta arrasaten ibiliko gara, eta baita ere Ordizin martxoako 22, Ordiziko plazako 100 urte betetzen ditu aurten, ereki zenetik, eta hori ospatzeko ere ibiliko gara kaletan, bai Ordizin, bai arrasaten gure Kamishi Jaiarekin. Kamishi Jai hori
oker ez palima naiz, nik aurrez aurre ikusi nuen, ez da? Bai, egia, hemen Tolosan, bai. Eta Iñaki Carreteroan, Egebara, Maider Alzelai, ni neu, ibiliko gara, gure bizikletarekin, gure teatrilloarekin, hoxe, pixkat zabaltzen, ez? Beraiek ez badatoz, ipuinak entzutera, ipuinak jongo dira beraieta. Aizu, mai, urteroari gara pixkat, ahozao nazioarteko ahozkotasunaren jaialdi honek, baduela, nazioarteko, ahozkotasuna gurera ekartzeko indar, botere hori, Kikorekin hariko gara laizzer, egunon, egunon. Kiko Galiziarra da, eta gero berarekin Galiziarraz hariko gara, eta saiatuko gara, alden horrian izulpenak egiten, eta gero eduki hori zuekin elkar banatuko dugu, laizter egongo gara berarekin, baina mairekin jarraitu nahi nuen, nazioarteko erreferentziak gurera ekartzen, ez? Eta nazioarte aipatzen dugunean estatu barroko beste nazioak daude, tartean, Galiziarrak, Kataluniarrak, izan dira gurean, baita atzerretik datozenak, asko Amerika Latinarekin lotutakoak, ahozkotasunak indarra handia duelako bertan, gogoan dut Kolonbian nengoela mai kontatu nizula anekdota bat, ez? Ahozkotasun zaleak ziren lagun batzuk topatu, eta enekin dikonen berri, eta hemen hau egiten da, eta pentsa, utzi dazue, baina mugikorrean sartu nintzen, eta azken urteetan auta, eta ezagutzen zituzen, ez? Hauek nire herrira datoz, ahozkotasun jaialdi batera, ez? Hori egiten duzue, eta horten ere hori gertatzen ari da, nazioarteko eta estatu mailako erreferenteak ere badaude ahozkotasunaren jaialdi honetan horten. Bai, beti saiatzen ari gara hori, erreferente puskak ekartzi beste lekuetatik, eta aldi berean, sustatu eta babestu daukaguna. Herrien artean begiratzen dugu kontalari berrik sortzen direnean, agendatan, eta beti gara pixka bat urte osoan, behidatzen, zen ez da pasa guandi jaialditik, aukera hori eman nahi dugulako gaztei edo hasi berriai, baina aldi berean, bai gure maisu, gure Euskal Herrin badaudelako, bai erreferente batzuk, beste jaialdietan, Kikok adibidez harreman handia daukadu, Orleta Kortazarekin, Itziarrekalde, Jose Mari Carrererekin, aldi berean guk saiatzen gara ekartzen beste herrietako referente hauek. Eta esango nukela izugarria dira lotzen diren zubiak. Askotan jaialdietan elkartzen garen artistak eta beti, ez dakit, sortzen dira magiaren bat, ez? Eta esango nukela saretzen ari garela mitologi bakoitzak, kondaira herri bakoitzaren kontalaritza, herri bakoitzaren kultura, ez dakit, nola dagoen, zemuz politika zure herrialden urte honetan, ze gertatu da, askotan albistek irakurtzen, hauteskundek izan duzu hor, zemuz guain, ez dakit zer, eta gure artean familia handi bat gara, gremioan, eta asko zaintzen dugu kontalaritzaren tribua. Ze beste erronka bat ere izan duzu, mai azken urteetan, eta honen inguruan ere galdetu behar dizut, lurraldetasuna, Euskal Herriaren muga ezberdinetara heltzeko erronka hori, batez ere azken urteetan, jaialdia sendotu denetik, ari da azten, ez da git, Amarotzetik jaio eta pixkanaka Gipuzkoara eta pixkanaka beste lurraldetara, baina oraindik ere kostatzen ari zaizuen, ez da git, erronka bat dela esan genezake, ez da? Eta hemendik, nik, zure erantzuna jakin, aldarrikapen txiki bat ere egin nahi nuke, Euskal Herriko programadore, areto, ez da git, elkarte eta bestelako indarrei, ahozkotasunari oraindik Euskal Herriko leku askotan leku gehiago egin bartzaiolako. Aldarri asko egin behar dira guendik, pausok eman dira, zorionez jaio da kontalaritzaren eskola, Itziarrekalde eta Arabazan elkarteari esker. Hasi ginen, heldu da kontua ekimenari bidez, helduentzako ipuinen sorkuntza berriak provokatzen edo sortzen ziren, guain pixka desagertu da hori, baina agendatan ikusten dira helduentzako saio gehiago antolatzen direla euskeraz, eta eskertzekoa da, eta bai, beti izaten dugu muga ez bakarri fisiko, askotan bai psikologiko bat, Nafarrarekin edo Iparraldearekin, eta badirudi hangok kontalarik oneaz datoz, eta gu ez gara mugitzen area, eta ez dakigu zeba, hizkuntza bera izaten, eta Euskal Herriko kontalaritza bada, zergatik gero kosta ezaigu hainbeste, saretzen edo gure arteko loturak indartzen. Eta gira da, aldarrikatu behar da gogoz, ez bakarrik eragiekin, autokritikoa izan behar gara ere, eta gure artean ere, zeuzeri gehiago egin behar dugu, basare horiek sendotzeko. Baduzuzuk teoriaren bat, zergatik gertatzen dena? Ez dakit, faktore asko. Azteko,
nola gaude banatuta politikoki, Nafarroa, Euskadi, Parralde, gero departamentuki, Parraldeko ez dakiz zer, horrek ja eragiten digu asko. Laguntzak, segun ze alderdi dagoen hemen edoan, gero, udal batek igual badauka kolore bat, eta diputaz beste kolore bat, eta ez dakiz beste kolore bat, eta horri bai askotan, gukure artean Galizien antzekoa, eta askotan hitzein dugu, ez, kultura egon behar zala beste plano batean, ez, osea, ezan bihurtu behar herramienta bat burukatzeko, baizik eta beste planoan egon behar zala, eta legado bat, balore bat, ondare bat, gure ondarea. Erreza zirudia dena eta aldendu nahi genuen horrezetatik uste baino gertuago gaude jadanik kaleak aldatu dira oarkabean beste norabait begira geundenean etorkizuna. Hemen gure txatean ari zaizkigu gora ahozao aldudan jun martxoan zehar tope dago egia esan aitzakia gutxi ahozao ez gozatzeko ze data mordoa energia asko dago hemen jarrita datozen data hauetan gaur bertan mai izango zarete Elgoibarren Gotzongarate liburutegian Kiko Kadabal Galiziarrarekin bihar Hernanin izango da Eneko Aritzarekin batera Carles García Domingo Errioxarra ere izango da Zaldibargo antzokian bihar ostirala, Berazubiko auzoelkartean izango da Kiko Kadabal bihar ere, Ordiziko delikatuz gunean larun batean, igandean bidania goiatzen, Asteasun, Arrasate, Eskoriatza, Ibarra, Ordizia, Oza eta Barrundia, beraz, esan dezakegu mai, naiz eta oraindik erronka bat den, 5 urte atzera begiratuko bagenu, ahozao edatu dela Euskal Herriko mugetan. Barkatu mai, mikroa itxi dizut. Guretzat, klik egin zuen jaialdiak 10. urte hurrenean, goen dela 8 urte. Horre hasi ginen Euskal Kontalarien topaketa antolatzen, eta topaketea hori esker, hasi ginen gure artean ebai, gure erronkak, gure arazok mai gainen jartzen, eta nola edo ala urtez urte jundala hobetzen, jundala handitzen, eta jundala ezakita erantzuna ematen, hainbeste galderei. Eta azken urtetan egia da, ja gutxi gora bere nortasun hartu du jaialdiak, gehiago ez nuke jarriko, baina horregalako hilabete bat, karreterok esaten zuen Iñaki Karreterok, ipuñaren hilabetea, bihurtu dela jaialdia, eta ondo da, gorrela lau aste, hainbeste herri, Tolosa eta Ordizia gure zutabe handienei, gehitu zaizkigu, Hernani, Arrasate, Doñati, beste batzuk, indartxu sartu, Eskoriatza, indartxu sartu direla gure jaialdian, eta uste du ja daukagu hor zerbait potente, urrengo urtetara begira, esan du nukela, kalitatea, eta berotasuna edo goxotasuna, ez? Formazioaren tarteare hartzen duzue, eta Kiko hemen daukagula baliatuta, asteburu honetan horrelako kontalaritza ikastaro trinko bat izango duzue, larun bat igande, edo ostira larun bat. Larun bat igande, hori da. 10 orduko ikastaroa. 15 martxoak 15 10 orduko ikastaroa. Norentzat egoten dira prestatuta ikastaroiek, mai, eta zer lantzen da horrelako ikastaro batean? Edo norentzat dago prestatuta, bai egia da, euneko 80 profesionalak edo amateurra, baino kontalaritzarekin aritzen direnak? Baina baita ere irakaslek apuntatu dira, edo monitorek, edo ez dakit, perfil ezberdinetako ikaslek izan ditugu hainbeste urtetan. Beti eten dugu horrelako apostu bat nazioarteko artista puska batekin, eta egia esan Kiko atzetik urtek eta urtek, baina konstelazioak ez di alineatu eta aurten lortu dugu. Ze ona. Dio Kikok maike muturra daukala. Que tiene morro, esan du. Que ten fusiño. Hemen ari gara, begira eta unuke mai, Euskal Herriko kontalarien artean
gehientsuenak behintzat bigarren kafetik pasatakoak baditugula. Hemen ari gara ikusten Maia Egidazu, Nerea Ariznabarreta, Mireia Delgado, hemen ikusten Maider Altzelai, Amaia Lizagoien, ez dakit, baten bate oraindik hemendik igarotzeko izango dugu, Eneko Aritza ikusten ari naiz hemen, Itzi Arteietxea, hauek akaso oraindik guretik pasa beharrekoak dira, ez da? Gehienak, baten bat falta zaigu, eta aurtengo jaialdian ez dauden batzuk, badauka zerrenda aurrengo hartaz. Jaialdea eta gero nire zerrenda beteko dugu. Ados. Baina badauzkagu atzerritik iritsitako izen handiak ere. Kiko Kadabalbera eta segituan, boletina eta gero, 11 eta gero, hariko gara berarekin izketan, ez nuke nahi eta berarekin hasi eta informazioaren tarte horretan bera eten behar izatea. Baina Uruguaitik Patricia Magil daukagu, badaukagu esaterako Valentziatik Eba Andújar, badauzkagu Kolombiatik Nico Lubo, jende asko dago nazioarteko maila hori ere ematen ari dena, eta hori polita da ez, bertako maila eta kanpoko uztartze horretan lan asko egiten duzue. Bai, asko gainera. Nico Lubo adibidez, Akuenta Jui jaialdiaren zuzendaria da, bandu jarri buruz hitzein genuen dorletarekin, Kontes Perladana ekimenaren egia da bai. Saiatuko bat, ez dakit, beti saiatzen gara. Eta gero baita Celeste Aba, Argentinarra adibidez, gaztea da, guaindik, eta ikusten dugu proiektzio handiko kontalaria dela, eta aukera ematen dugu bai, gertu zegoela, eta gonbidatu genen, eta oso ondo junda, 5 emanaldi egin ditu, eta oso ondo. Nikaraguatik zoa Tamara Cuellar? Euskera pixkat atzo galan, Leidorren galan, erabiliz zuen, zatitxo bat euskeraz, Irunen bizida, eta hori politia da bai, Tarana Karimek euskeraz narratu zuen arrasaten, baditugu gure artean batzuk, erabiltzen dutela euskera, Yoshi Yoki Japoniarra egon zala gurekin, zer bazekien, ipuntxo bat kontatzen zuen euskeraz, ez da erresa, Latinoamerikako ketortzen badira, gaztelaniaz erresago daukagu, baina beti saiatzen gara ekartzen baten lotura daukala gure kulturarekin, eta nola edo alaba saiatu, behintzat ipuntxo bat, o behintzat zerbait aportatu. Ze ona, izue hau jaialdiaren inguruan oraindik tartetxo batean ariko gara, eta segituan Kiko Kadabalekin ere aritzeko aukera izango dugu, hainbat gaien inguruan, baina oraintxe eguerdiko 11ak hemen bueltan ditugula baliatuko dugu, eta estudio zentraletarako bidea egingo dugu informazioa ekartzeko. Hemen naiz irratian, bagoaz esan da bezala, Oñatz Aizpurua gurtzera. Oñatz, egunon? Egunon bai, Inigo, eta egunon entzule guztiak. Dakizuenez, Iratiko basoa Euskal Herriarentzat eta oroar inguru guztionentzat arnasgune handia da, bertan dauden pagadi eta bioanistasunagatik badirudi gizakion jardunak ere baduela bertan zerikusirik, eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari talde batek kutsatzaile kimiko toksikoak atzeman dituela Iratiko basoko linken eta goroldioetan. Ez direla oso kontzentrazio altua, baina oso toksikotasun handia dutenez, zaindu beharreko zerbait dela adierazi dute, eta ondero estatu dute, inguruko hirigunetatik iritsi direla, eta beste batzuk gaur egun nekazaritzan egiten diren errekuntzetatik sortu direla. Eta azkenik, baduela zenbait urtean, debekatu ziren pestizidek eta isolatzaile elektriko batzuk debekatu horretik egindako kutsadurari dagozkiola. Ikerketa talde honek ondorioztatutako horixe da esaterako Iratiko linken espezie bat eta goroldio espezie bat erabili dituzte, ezagutzeko kutsadurako atmosferako kutsadura organiko hori nola hartu duten, nola zurgatu duten. Eta esan bezala bertan zenbait gauza toksiko topatu dituzte. Hidrokarburu polizikliko aromatikoak, berezik errekuntza prozesuetan sortzen direnak, edota isolamendu erreketetan datozenak. Beraz, ikertzaile nabarmendu dute, olako ikerkete balio dutela batez ere baieztatzeko kutsatzaile hauek gaitasun handia dutela sortu diren lekutik oso leku urrunetara ailegatzeko, Irati bezalako leku berez garbietan metatzeko. Naiz eta esan bezala kontzentrazio oso altuak ez izan, oso toksikotasun handia duenez, zaindu beharreko zerbait dela, eta ikertzen jarraitzea lehen etxi dute, urtaroen edota urten arabera ea aldaketarik ematen ote den kutsatzaile hoien ingurua. Itxasalamendu humanitarioak bestalde dakizuenez, Aitamariren gobernuzkanpoko erakundeak Voxen kontrako kereila azkenean formalki aurkeztu du eta 28.000 euro eskatu ditu, zehazki Valentziako Borrianako Voxeko diputatu izan zen,
eta Jesus Albiol Valentziako diputatua den pertsonaren aurka, Voxeko diputatu honek Aita Mariren eta oroar gobernuz kanpoko erakundearen aurkako irainak eta bestelakoak zabaldu zituelakoan adirazi baizuen beltzen itsasontzi bat zela esaterako eta pertsonen mafiak trafikatzeko erabiltzen zela Aita Mari. Horregatik, Valentziako komunitateko lurralde auzitegi nagusian kereila aurkeztu du honen kontra, kalte ordaina bere jarduna desitxuratzeagatik 28.000 euroko kalte ordaina eskatu du hain zuzen ere. Gogoratu du Aita Mari 2019an Mediterraneo zentralean bere jarduna martxan jarri zuenetik 1.328 lagun erreskatatzea bizirik lortu duela eta Vox bezalako pertsonek eta eragilek beraien jarduna dutela etetea helburu. Gogoratu du beste zenbait gobernuzkanpoko erakundere Mediterraneo erdian ari direla erreskate lanetan eta haiek kriminalizatzea dutela helburu zenbait gobernuk tartean Giorgia Meloni Italiako lehen ministroak. Hauxe beraz lagunok kontatzeko genuena 11:03 minutu diren honetan. Eskerrik asko oinat zaizpuru, bagoaz aurrera eta eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratia. Baina guk orain, aritu behar dugu tarte batean esan da bezala, Kiko Kadabalekin. Badakizue gustoko dugula gure ahozkotasun jaialdi kutxunenaren protagonizetako batzuk zuenera ekartzea, gurera ekartzea, eta Mai Gorostiaga pozok egiten du bide hori, eta Kiko Kadabalere gurean dugu eta aurkeztu nahi dizuegu, aurkeztu dizuegu hobeto esan da, baina arekin hariko gara, eta hizkuntza gutxituei ere aintzakotasuna emateko eta gurean leku egiteko, bera Galizieraz hariko da, eta gukarekin euskeraz egingo dugu. Kiko, Euskal Herrira bueltan zatoz, nolakoa da, zuretzat, Galiziatik Euskal Herrira etortxori, beti daude loturak herri zapalduen artean, hizkuntza zapalduen artean, nolakoa izaten ari da Euskal Herrira etortzea? Pois, egunon, bon día, estou de volta en Euskal Herria, aquí por influencia deste manipulador, esta especie de cacique da cultura vasca, que é o Mai. Estou moi contento de que me convidase. Agora, eso que el falou de que houbo que aliñar unhas estrelas para constelar, non sei o que, eu penso que eso ten que ver ca súa condición de orador e de conseguidor de apoios, non? Entón sempre pon todo moito máis bonito, fai atletas da memoria, só lle faltaba falar de musculatura mental. A verdade é que eu só veño a Euskal Herria como voltando a casa. Sempre fun recibido felizmente. Teño como un país propio, do mesmo xeito que teño en Colombia ou Portugal, por outros motivos. Portugal, non? Por ser unha provincia escindida do Reino da Galicia, pois hai esa simpatía transfronteiriza, máis con Euskal Herria sempre tiven esa sensación de volta da casa, non sei por qué. Teño participado en moitas turnés, agora estaba a lembrar eu creo que me estreei no teatro profesional en Euskadi, só que como non lembraba a localidade, despois fomos a este teatro importante de Donosti. Houve un xornalista vasco, probablemente mal informado, que dixo que a compañía galega, pequeno obradoiro do teatro, obradoiro, como dicemos en galego, o que en euskera se di workshop, pequeno obradoiro de teatro, dixía que era comparable a joglarse. Nós fóramos co recorte de prensa felicísimos para a casa. Despois teño o meu contacto cos contadores de historia de Euskal Herria, foron José Mari Carrere e Virginia Imas, pola primeira vez, e sempre funcionaron como irmáns, non? Cando eu voltaba, de feito,
no plano profesional fun programado por Virginia en Iurreta, en Irún, teño participado ca miña compañía Mofa e Befa, un dúo cómico que naseu nos anos 90, que fixemos 30 anos agora, ca musculatura mental un pouco xa perdida, e lembrome que chamamos ya a nosa turné do ano 99 Euskal Herria Misery Tour, porque estuvemos en todo tipo de espazos, non? Fomos acollidos nunha taberna de Eibar, nun caserío de Sisurquil, no Cabigorri de Irún. Entón circulamos por moitos ámbitos da cultura vasca, non? Desde a cultura máis alternativa, en Erricos, en Sagardoteguía, e ao mesmo tempo en teatros ou en fundacións como Koldo Michelena. Bueno, saiatuko gara, honen laburpentxo bat egiten, ze Kiko kasko hitz egiten du, eta ondo gainera. Bueno, kontatu digu, ez dela izarren alineazio bat behar izan, Euskal Herrira itzultzean beti bera etxean bezala sentitzen dela, arrazoi ezberdinengatik, azken tarte honetan esan digu, ez, nola Euskal Herria Misery Tour hori egin zuten, eta horri ibili ziren, taberna txikitatik, baserrietara, kulturaren espazio oso alternatiboetan, bere lehenengo bisitan ere Donostiako antzoki batean egon zirela, zenolako arrakasta, hor kontatu du anekdota Obradoiroa eta workshoparen arteko lotura horretan, bueno, Mai Gorostiaga Pozoke nolabait nahastu duela edo ekarri duela ona, eta manipulatzaile bat dela, hori izan da hitza bai. Eta badagoela hor, nola esan dugu leno, zuk erabili zuen kontzeptua, memoriaren atletak. Memoriaren atletak, oroitzapenen atletak, bueno, igual memoriaren giarrez eta ere hitz egin beharko genukiela. Baina tira, oso pozik dagoela Kiko Euskal Herrian egoteaz, bidaiak behin baino gehiagotan gertatu direla, eta baduela oso harreman berezia euskal kulturarekin eta euskal ahozkotasunarekin, Virginia Imaz, Jose Mari Carrera ipatu ditu, eurekin egindako lehenengo bisita eta esperientzia haiek, eta egia esan beraz oriontxoa da, gu ere hemen gurekin izan dugun honetan. Aizue, ari gara entzuten hemen piano doinuetan, Alfonso Sastreren biloba, etxeontako laguna Iñar Sastre, eta Alfonso Sastre dramaturgoa izan da, ez? Euskaldundu genuen, Euskal Herriratu behar izan zuen, eta nolabait guk ere Euskal Herriratu genuen figura intelektual, egile eta sortzaile handia. Bera eta Eva Forest biak ala biak uste dut bat direla, ez? Euskal kulturak gatazka politikoen ondorioz, eureganatu edo gureganatu genituen bi figura handi, eta uste dut Kiko Alfonso Sastrerekin ere harreman berezia izan zuela, beraz Kiko ez dakit. Konta iguzu, nolako izan den zure harreman Alfonso Sastrerekin eta zer daukazun hor gordeta? A verdade, falar de Alfonso é unha cousa emocionante, porque mesmo cando Mofa e Befa e máis eu visitábamos a Alfonso na súa casa de Hondarribi, pois tiñamos a sensación de estar visitando un monumento. Antes Mai falou dun xénero xaponés que están practicando. Como era que se chamaba? Kamishibai. E dixen, euskera é bonitísimo, cando ouvin dicir Kamishibai. Pois a min no Xapón hai unha institución que se chama Monumento Nacional Vivo, que é como distinguen algunhas persoas, e cando visitábamos a Alfonso e a Eva parecíanos visitar monumentos nacionais vivos, e era curioso que o meu traballo fose acompañar aos correos a Alfonso, porque tiña que despachar toda a súa correspondencia diaria, para que tiña que acordar ás 5 da mañán, pasaba 2 horas que correspondencia, escribía 2 horas, depois almorzaba o seu viño tinto e máis a súa caña, disculpa, e máis a súa tapa, o pincho. E entón era cando Afonso comenzaba a vida social, e parecíame fascinante. Eu teño a sorte de que fixen 2 traballos profesionais relativos á obra de Alfonso, que foi unha versión da Genofa Juncal, La Roja Gitana del Jaizkibel, que montei en Azores, na illa terceira de Azores, un arquipélago portugués,
que moitos portugueses pensan que é a única colonia que lles queda despois de seren derrotados en África, mas tive unha sorte extraordinaria. O espectáculo foi maravilloso, participaban artistas populares de un teatro popular açoriano que practican no carnaval, que se chama Bailiño de Pandeiro, a forma cómica, e danza de espadas a forma dramática. E eu fixen unha mistura de bailiño de pandeiro e danza de espadas ca obra de Alfonso. E digo que tivemos a sorte de que nos visitaron Alfonso e Eva. Viñeron ver a estrea a Illa Terceira. Moitas persoas que escoitan esta radio non saberán o que é, mas é moi famosa unha foto que se fixo ali. A famosa foto dos Açores, o trío dos Açores, que nos xornais portugueses eran 4. A parte dos 3 que coñecemos nós aquí, estaba tamén Durán Barroso, servindo cubatas, creo, nunha función de servilismo. Pois aí, debaixo dese aeroporto da NATO, onde se reuniron para decretar o ataque a Irak, ali debaixo estreamos nos Genofa Xuncal, que era unha cigana que non era do Monte Jaizquíbel, mas era da Illa Terceira, a cigana vermella da Illa Terceira. Foi un momento extraordinario tamén ver como Eva e Alfonso trataban artistas populares. Só había unha profesional a que interpretaba o papel protagonista, que era Xudite Pajeira, e os demais eran artistas populares do carnaval, do entrudo açoriano. Despois, en Santiago, fixémoslle unha homenaxe a Alfonso, aproveitando os exercicios de terror, que tamén fixo Mai, aquel repaso ou aquel encontro entre os mitos tópicos do terror, como o Frankenstein, o Drácula, o Home-Lobo, e a tortura e a represión, aquelas brincadeiras que eran típicas de Alfonso, non? De relacionar un fenómeno pop con un fenómeno político. E iso fixémolo na Sala NASA, función única, e foi un día especialmente potente, porque prácticamente uns 40 artistas galegos improvisamos sobre os exercicios de terror de Alfonso. E, para rematar, pois, Alfonso convidoume a participar nas xornadas da Fundación en Coldo Michelena, e eu ali puxen a analizar unha das miñas historias sobre un campo de concentración na Guerra Civil en San Simón, e que é unha historia terrible que o público ri, o público encontra cómico, o que conto é ri, e entón eu lancei a pregunta de por que a xente se ri desto, e Alfonso resumiu nunha frase que agora uso nos meus currículos, que di: el exceso de desgracia provoca gracia. E entón, eu fiquei con esa para sempre. Non sei, esa é a miña relación personal con Alfonso Sastre, que me parece especialmente emocionante. Podía falar del como autor, pero hai xente que o faga mellor que min. E lembrome que era un autor que era un monumento nacional vivo e estaba desaparecido no territorio da súa lingua. No territorio da lingua española ninguén montaba Sastre, salvo aquelas honrosas excepcións que montaron a Taberna Fantástica e post-mortem o Escuadrón para a Morte. Hementxe ari gara, Kiko Kadabalekin, nola baite Alfonso Sastre eta Eva Foresten etxera joaten zineneko oroitzapen horiek karriz, aipatu du ez, Japonian badagoela, nolabait bizirik dagoen monumento nazionala deituriko kontzeptua, lehen Kamishi bai aipatu dugula eta horrekin egin du lotura Japoniara. Alfonso eta Ebaren kasuan horrelako monumentu biren aurrean zegoela edo egoten zirela, gogoratu du. Ikusmina sortzen ziotela, bilan profesional egin zituela Alfonsorekin bere lanetan oinarrituta. Gauz asko kontatu dizkigu egia esan, nola Koldo Michelena Fundazioan bere historio bat agorpuzen ari ziren eta gerra zibileko konzentrazio esparru bati buruz zen, jendeak barre egin zuela eta Alfonso Sastrek nola gero hori nola baite azaldu zuela, gaztelera zentzu gehiago hartzen du, desgrazia gehiagizkoak grazia sortzen duela,
zorigaitzak edo, gero barregurea edo nolabait ekartzen duela. Alfonso Sasteri Santiagon egin zioten omenaldiaz ere aritu gara berarekin. Gauza asko gertatu dira, eta eskatuko diogu orain labur-laburrean, le vamos a pedir en corto, Kiko Kadabali. Badagoela osnarketa bat berak egiten duena, eta da Euskal Herrian kulturak nolabait azken urteetan gorak egin duela, eta Galizian berriz beheraka doanaren sentsazioa. Zein da diagnostikoa edo zer da horatzean dagoena, Kiko? Pois o estudo comparativo deixanos ficar bastante mal a Galiza. Outro día souben un dato porque hai unha emerxencia lingüística. Pela primeira vez os que se declaran falantes de galego son menos que os que se declaran falantes de español. Eses son resultados deste ano. No ano 79, que creo que cando se proclama a Constitución e a cooficialidade das linguas non castellanas, dos 3 territorios históricos, lingüísticos, o vasco, o catalán e o galego, onde máis se falaba a lingua propia era na Galiza. Neste momento é onde menos se fala a lingua propia dos 3 territorios, e eu atribuo eso pois a un fenómeno colonial e a que as institucións e máis a sociedade galega non instrumentalizou armas para combater esa invasión. Polo tanto, o que nos provoca a evolución en Euskal Herria pois é envexa. Unha envexa, iba a decir saudável, non, envexa, pois, químicamente pura, probablemente teria que estudar as autoridades os mecanismos que aconteceron aquí. Quero decir que hai moita xente nova, hai iniciativas, hai asociacionismo non institucional, hai unha música destas novas ondas musicais que ligan a música tradicional e a electrónica, onde unhas destacaron moito precisamente por destacar en España, que a única hipótese que temos é ter un destaque, non ser dos triunfadores en Madrid, como a Manuel Rivas, as Tanxugueiras, a Antón Reixa, Feixó, que, este non triunfou, pero, e só quería lembrarlle a xente euskalduna que este a escoitar isto, que nós, aparte de toda a vinculación que temos por Terra Nova, os galegos da costa, as colonias galegas pesqueiras en Ondarroa, nas Pasaias, etc., temos outra cousa, que é unha lingua secreta, que é a fala dos canteiros, a fala secreta dos canteiros, dos pedreiros, que se chama o verbo das arguinas, e que ten moitísimas palabras vascas, porque probablemente na chegada dos canteiros que construíron as grandes catedrais viñan euskalduns, de calquera sitio, porque naqueles tempos, e iso ficou no que os franceses chaman masón, na lingua secreta do canteiro, ficou como na propia palabra que significa canteiro, que ten que ver con luz, arguinas. Aizue, kontatu digu larrialdi linguistikoa dagoela Galizian. Lehenengo aldiz, aurtengo datuen arabera, euren burua galiziar hiztun kontsideratzen dutenak gutxiago direla. Gaztelania hiztun kontsideratzen dutenak baino. Eta fenomeno kolonial baten ondoria dela, eta horri aurre egiteko armak edo tresnak ez zirela ondo erabili. Eta norbait euskal garapenari begira enbidia sortzen diela, beraz, begiratu beharko geniekela, hemen egin denari instituzionalki eta bestela ere, instituzioetatik dagoen elkartegintza hori badagoela, mugimenduak daudela. Beraiek badituztela, Manuel Rivas, entzuten ari garen Tanxugueiras, edo Anton Reixa bezalakoak, Feixo ere ipatu du, baina horrek ez zuela inbesteko. Arrakasta izan eta esan nahi dio berak, esan nahi dio lau entzuten duen euskal izun hori, ez azteko Galiziarekin dugun lotura. Eta hor lotura asko daudela, aipatu du Terranova, aipatu ditu bale arrantzaleak eta bestelakoak, baina badagoela beste zerbait kanteroen edo Bermot, Sarginas horretan euskal hitzak daudela, katedralak sortu zituzten langileien artean, behar ginen artean euskaldun asko ere bazeudela, eta hizkuntza sekretu harretan euskal hitz asko txertatu zirela. Tartean, seguraski Arginas horrek ere argitik baduela, eta euskal eraginetik baduela. Lotura asko ditugu, herri zapalduen artean,
ahozkotasunak ere lotzen gaitu eta ahozkotasunak lotu ditu kasu honetan, Mai Gorostiaga Pozoren bidez eta ahozao jaialdiaren bitartez, Kiko Kadabal eta bigarren kafea hori plazer bada. Beraz, eskerrik asko bioi eta laizerate. Graciñas. Eskerrik asko. Graciñas zuri ere. Karakasta irinak sobran ta falta duzu amamia. Ferreturiko antzarek liberatu egin dituzte zure zaldia. Leuze ez dute baino zegoxo hartu dute libertadia. Leuze ez dut baino ez didazu berriz giltak iritsiko batia. Badakin iaz ditzake honetan sartuko bazterran hasteko ez balitz, bazterran hasteko ez balitz, bazterran hasteko ez balitz. Badakin iaz ditzake honetan sartuko bazterran hasteko ez balitz, bazterran hasteko ez balitz, bazterran hasteko ez balitz. Badakin iaz ditzake honetan sartuko bazterran hasteko ez balitz, bazterran hasteko ez balitz, bazterran hasteko ez balitz. Pasamunduan iragarri den emaidazu bezarkada agintarien dolua hemen ernasegitzen duzula. Txiste txarra egin berri dut entzuleok eta ez diate, ez da gite. Hola, lagun artekotasun bar hori egin, ez? Bar pixkat egin eta bintzat hain gaizkia sentitzeko saiakera eta baterez, ez da hori ere. Baina, lasai, nik aurrera egingo dute bizitzan. Bai, jarraitu mesedez. Aizue gauza bat, bakizu? Ilargi eklipsea izango dugula gaur gauan. Gaur? Bai. Martxoak 13? Bai. Osteguna? Osteguna, bai. Bueno, alko dugu ikusi. Bueno, ostegunetik ostiralea, hor, bide hortan eta gaina. Ez da, odolezko ilargia izango da. Zuek eskolarekin eklipsea zegoenean ateratzen zineten klasetik eklipsea ikusteko? Gogoan duzue? Ez dut. Ez. Ez, nik... Zaten joiz, Juan, zuen klasekidekin eklipse bat ikustera? Ez. What? Ni bai? Pentsatzen nuen, hau esperientzia unibertsala zela? Baina, klase ordutan? Bai, gertatzen balin bazen eklipsea klase ordutan. Izan lehike, alditela sonau, una izela baino. Alditela sonau, ulertu dut, alitela sonau. Alitela sonau. Bai, euskeraz eklipseak eluke beharko ekilipsea. Bueno, baliteke. Ala, galetu behar nizuen, esperientzia horren inguruan, baina nola ez duzuen esperientzia hori. Nik nahi baduzu, badokat esperientziat, haurtzaroan, kaso zu eskolatik ateratzen ari ez zu jaio gabe ongo zinen. Bueno, orduan nik gogoratzen dut eklipse bat, han auzoan, soldadore betaurrekoak, eta horrekoak ekarri zituztela, aur guztientzat, eta radiografiak, eta auzo guztiak jetxizuen gauzak denentzat, eta denek ikusi genula eklipsea elkarrekin, baina. Baina ez eskolan. Bueno. Orduan kontatuko izot gaur gauekoa. Zenola, eskolarekin ez zientan jaten ikustera, bagian gaur ikus dezakezu eklipsea. Fenomenoak gutxi gora bera 5 orduko iraupena izango du, eta fase osoak, hau da, ilargia erabat estalita dagoenean, fase horrek ordu bete iraungo du. Adituek aurre ikusten dutenaren arabera. Odolezko ilargia deiturikoa, ostegun gauean hasiko da, gaur gauean, eta ostiralean iritsiko da puntu gorenera. Gure goizeko 7 eta 54. Bihar goizeko 7 eta 54. Egia esan, zizut gezurrik esango. Euskal Herrian, partzialki ikusiko da. Partzialki suertez. Bai. Baina, agian, entzuleren bat badugu Kanaria Arruartetan dagoena, Zeutan dagoena, Melillan dagoena, han bai. Han fenomenoa nabariagoa izango omen da. Orduan, han balin bazaudete,
jarri zaitezte zerura begira, bigarren kafeko entzulen maiteok, agian baten batari da online entzuten eta antxe dago, ze politia izango da. Eta orduan nire nintzen honen inguruan ikertzen, zen niri interesatzen zaizkite, Eklipsak oso fenomeno politia iruditzen zait. Eta orduan nire nintzen ikertzen eta albiste triste batekin egin dut topo. Ara. Urtea dagoeneko nahiko arraroa izaten ari da, ezta? Bai. Nik sentsazio hori dut behintzat. Are arrarogoa izango dela izter. Ze martxoaren 23an Saturnok bere eraztunak galduko ditu. Zer zatea zuen? Tristura, Osa, hori da, zure xarmadana galtzia. Horixe ba. Eta gaina Saturno da, ez egit, eguzki sistemako planetarik berezienetako bat. Egia esan, gaur egun ume bati esaten diozu planeta bat marrazteko, ume edo, heldu bati, niri esaten diozu planeta bat marrazteko, eta nola marraztuko zenukezuk? Arautza frigitu eta atera zaitu rentxe. Ez baiten dezu, borobil bat eta eraztun bat jartzen diozu, ez? Bueno, eskestak 3 den marrazten. Baina. Orduan, inigokin duen gauza beha ingo nu. Arrautza frigitu bat. A ber, 3 den nola ingo litzateke hau? A ber, borobil bat eta eraztuntxo bat jartzen diozu, ez? Ez que... Ez? A ber, ulertzatezuna, bale, bai. Arritutan naukazue. Eta olain. Hori da, arritutan naukazue. Bale, bielez pentsau ezkio, olain gonuke, bestela ez. Genoket arrautza frigitu bat gorria gorrena. Ez da marrazten badezu borobiltxo bat, edo zer goza izan daiteke. Geneko, Juri, aldiazun marraztu zure agenda txorretan Saturno nola marraztuko zenuken? Bai, noski. Ni bakin nola ingozun. Nahi zulertzen ari. Behar dute... Baina, zuk esate izan marraztu planeta bat, eta egiten dezu, hola? Eta egiten dezu, hola? Jode, hola bai. Hola bai, ez arrotza pregitu intento bat iten. Claro. Entzulei streaming bidez jarraitzen duten. Orbitan balego bezala. Baina, a ber, planeta baten tatuajeak nolakoak dira, horrelakoak izaten dira. Hori egia da, eta gaina Saturno asko tatuatzea. Bueno, asko tatuatzen da. Edo eta malo bomintzat. Marrazten bali badezu. Planeta normal batek ez dauka ezer. Hori ba, orduan, au dena zan esateko Saturno dala planeten artean ezagunena. Boligrafori itzulia zu, mesedez? Hori. Bola luman iretzat. Ze ondo, bale. Orain ulertu dizut, Goiuri. Bale. Esan bezala hoxe zan esateko Saturno dela eguzki sistemako planetarik berezinetako bat. Batez ere hidrogenoz eta helioz osatuta dago. Bigarren planetarik handiena da. 116.500 kilometroko diametroa du. Baina bereziki ezaguna da, esaten ari ginen bezala, bere eraztun sistema ederraren gatik. Galileo Galilei astronomoak ikusi zuen lehen aldiz 1610ean, baina bere teleskopio goiztiarraren bidez ezin izan zuen guztiz ondo ikusi eta ondorioztatu zuen planetak belarriak zituela. Proiekzioak deitu ziren baita, baina behak zetezun belarriak ziela. Ia 50 urte geroago, Christian Huygensek deskurritu zuen Galileok Saturnon ikusi zituen proiekzioak, ez zirela belarriak, eraztun bat zela. Eta handik 20 urtera, Giovanni Cassini konturaztu zen, etzela eraztun bakarra, bat baino gehiago zirela, egun badakigu 7 eraztun dituela. A, B, C, D, E, F eta G, hori dira izenak. Izen politak. Oso tristea izenak. Baina, bueno, G, azkena, 1980 deskurritu zen. Eta esan bezala, martxoaren 23an, eraztun horiek desagertu egingo dira. Bueno, egia esan, desagertu ez dira egingo. Baina, eraztunen ertzmeak lurrera zuzenduta egongo dira, eta orduan ezin izango ditugu ikusi. Hau da, ez ditu galduko eraztunak. Aize dramatiko. Clickbait. Bizkat clickbait, bai. Eta orduan, albiste tristea ez da intristea. Kontua da, planeta nola egongo dan, lurretik guk planetaren ostilazioa eta kurdura eta hori guztia kontuan hartuta, ez ditugula eraztunak ikusiko. Betirako da hau? Ez da betirako. Hau gertatzen da, makurdura eta kapena lerroketu egiten direnean, eta orduan, ze ikusiko dugu 10 egun barru, Saturno izango da esfera hori argi bat, edo horren itxura izango du teleskopio gehienetatik. Gehienez, horrela munduko teleskopio potentenetatik begiratu ezkero, lerro sotil bat ikus daiteke. Baina lasai, azaroan, bueltatu egingo direla eraztunak, pixkanaka. Denboa bat hartu du. Ez ere ez da betiko.
Denbo bat hartu du bakarrikan. Egia esan, pena bada, une honetan Saturno eguzkitik gertuegi omen dago, eta orduan, eraztunen desagerpena, horrela, nola desagertzen diren ez dugu ikusiko. Gu ikusiko dugu, egun batean ikusiko dugu eraztunak dituela, eta horrengo egunean, ez ditugu eraztunak ikusiko. Baina ala ere, zein. Horregatik esan da, gauetik egunera. Bai, horixe. Alaxe. Ala ere, gertakaria garrantzitsua da, Markatu entzule 5 minutu laguni gabe agur. Bueno, garrantzitsua da gertakari hau, batetik planetaren itxura aldatzen duelako guztiz, eta bi, deskubrimendu asko egiteko balio duelako une honek. 15 urtean behin gertatzen da hau. Ah, bale. Eta entzun hau, 1975 eta 1980 urteen artean, Saturnok eraztunak galtzen zituen bakoitzan, ilargiak deskubritzen ziren, eta horrela urte horietan 13 ilargi deskubritu zituzten Saturnoren inguruan, beraz, zientifikoki, edertasunaren aldetik pena bada. Poetikoki pena bada, eraztunak galdu ditu Saturnok. Baina zientifikoki, antza denez, astronomoi ondo datorki hau. Ze eraztunak ez direnen ikusten, ez ditugunean eraztunak ikusten, beste gauza batzuk ikusten dira. Eta horrela, geroz eta gehiago jakin dezakegu planeta horren inguruan, baina guri egia esan interesatzen zaiguna zan honen poetika. Niretzako, hemen abesti badago. Ez diazu esango ez duela, abestiren bat egiteko ematen Saturnok galdu ditu bere eraztunak. Bale, egingo dugu. Ez duela hori esan nahi, baina edo liburu bat, edo ipuin bat. Zuk, hitz egiten zindoa zenean, nire etorri zaizkita bestiak, zuk esan duzu. Ezer ez da betiko, eta pentsatu, eta hori kentzazpiren kantua zen. Ez dut esan hori, baina bale. Direk esan du? Inigo esan du. Zuk esan duzu. Inigo esan du. Zuk beste hitzatuk esan duzu. Dena, ezer bai, ez du betirako irauten edo horrelako. Zan leke. Baina gero etorri zait burura, esan duzula, ilargi gehiago eta gehiago deskubritu zituztela. Bai. Ilargi guztiak, pelikula bada. Bai. Eta bestia ditu, ze Pascal Gainek egin zuen soinu banda. Eta Neomakera besti bat izan daiteke? Ilargi berriak. Hori da, ilargi berriak. Ez da ilargi guztiak, ilargi berriak, bai. Eta, beraz, bai, Saturnoren eraztunek emango dute. Bai, nik esan ditut, zehazki, abesti batean aipatzea Saturnok eraztunak galdu ditu. Bai, nik egingo duela. Zuk egingo duzu? Esaldia izango zan, Saturnok eraztunak galdu ditu, nik zu galdu zintudan bezala. Ez. Ez, gehiago, Saturnok eraztunak nola? Formula hori asko dutza ezait. Saturnok eraztunak nola? Galdu dugu esperantza. Hor, jazta. Badago zerbait. Hori, ni triste jarri naizela, hau irakurri dudanean. Beste kantua, triste, bizi, nahiz eta... Bai, hueltatu ingo dia, baina alare. Hueltatuko dia, Illo Juan eta... Masi. Moskortu ginenean. Oraindik ez sinisten Saturno marrazteko eskatu eta etzaletela gai izan. Bueno, ni gai izan, arrautza frijitu bat atera zait. Baina nola zaizu horrela marraztea. Buah, kantu hau atera zutenean... Eskatuko diet beste lankidei marrazteko Saturno ea nola marrazten duten. Vale. Ba, iratik ondot, eman hole gaizki. Ekigu? Igual entzunen dugu, ez da balioesko izango. Manol praktikatzen ari da, tutorialak ikusten ari da YouTube, nola marraztu Saturno. Bukatua dago. 16 urte nituen nik kanto batera zenean. Ze urtakoa da? 2001, ze intensidade. Ni proiektu nitan. Bai? Igual hori ere ez. Tagit. Galuko. Eta arkakusoari da hemen koreatzen, sua besterik etzaio falta hola eskutan edo mugikorraren linterna alde batetik bestera, kantuarekin jarraitzeko. Bai. Iruña, ez larun be! Egunon! Baita zuri ere. Haze energia! Oie, gauza esan behar dut.
normal triste egotea, Goiuri. Orain tier lista egiten badugu hemendikan aste batzuetara planeten tier lista, ezin duzu aukeratu Saturno polita delako. Egia da. Kaso gustoko duzu Ez, baina aukeratu dezake Saturno poetikoa delako. Ez egonkorra, aldakorra, ziklikoa. Saturno ziklikoa da. Planeta guztiak dira ziklikoak, ez? Saturnon erastunak dira ziklikoak. Dira. Planeta guztiak dira ziklikoak? Bai, orbitatzen ari dira, bueltaka, Ja. eske. Baina ez badago ilargiarekin ari ez harreman ziklikoago bat, hilekoarekin ere lotzen dena, uraren mugimenduekin lotzen dena, eta gauz askorekin, eta ez dakite uranok inongo eragin ziklikorik duen guan, baina Saturnok badu. Merkurio retrogrado, hori da egiten gauza bakarra. Ojo, gutxi barru. Ez que, jendeak pintatzeu hori, ez dut jakin nahi noiz dagoen Merkurio retrogrado egoeran, ze kondizionatu egiten hau balin badakit. Baina zen nahi duzan, horrek. Asko entzutea, baina zen nahi duzan. A ber, gauzat esango dizuet. Justifikatzeko balio du gaizki eta gauzak aldrebes agertzen. Zaudete oso Fijatu beharrean modu positiboagoan gertatzen diren gauzetaz. A ber, gauzat esango dizuet. Daukagule. Horoskopa bezala. Lehendakaritza retrogrado bat, azkeneko ez da izan bat urtetan, eta ez da zer gertatu, beraz, bueno, ez da zer gertatu, asko gertatu dira, igual Merkurio retrogradok beldur gehiago amarko liguke. Zakit? Imaginatu, Zer jo. Ojo, Inigo, ez dakizu, baina badakizu zein den Geminison planeta regentea da Merkurio. Bueno, nirea behintzat bai, baina esango nuke Geminisena dela Merkurio. Así que Geminisa. Nahi retrogradoak izan. Esan nahi diazu eskuinari bozkatzen hasiko naizela orain? Ez? Hombre, Merkurio bali madan ere planeta referentea dezagizer, eta retrogradon sartzen bada, ni ere retrogrado. Karo, pues hori inorkez Ni machismo, ni feminismo, eta horrelakoak esango ditut. Baina hori zuk aukeratzen duzu retrogrado izatea. Nik uste nuen zela indar kosmiko batek eramango ninduela, bapatean Pradales bozkatzera. Ezakit, agian Doraemon katu kosmikoa. Prom, pom, pom. Gora, beti. Gora, Nahiko kanon polita geratu zaizue. Zaitu zareta bestia delkarrekin kantatzen, da 3 tempoetan abestu duzue. Hemen gertatzen da musikaria da zen. Aitzu Iruñe, nik zalantza badaukat. Zerk ikaratu beharko gintuzke gehiago. Merkurio retrogradok edota zombiak agertzea bapatean Euskal Herriko hilerri batean. Ojo, eske, bueno, txare sozialak honekin geratu dira. Zemurrado ikusitela. Kontua da, bapatean, Bizkaiko suhiltzaileen isa kontuan, bintzat isa kontuan, ezakit bloeskai duten, baina niri isatik pasatu zidaten esteka, aipatu zuten, eskaera bat jaso zutela, laguntza eskaera bat derioko hilerritik, pertsona bati tumba baten barrutik irteteko eskatzen. A ber, hau da, pelikuletakoa bezala nik aitortu behar dizuet, nengoela, taberna batean, tabernan telebista piztuta zegoela, taberna horretan, kirolak egoten direla beti telebista horretan, baina, badula egun batzuk, hau gertatu zenean, hilerri baten irudiak agertu zirela, eta hor, azpititulatuta, jartzen zuela, sokorro, eta hilobi bat, eta pintxo bat jaten ari nintzen, eta gozea juntzitzaidan. Osa, aber Iruñe, baina zuk datu gehiago dauzkazu? Bai, kontua da, txio hau jarri zutenean, erantzunak, izan ziren, zombi epidemia bat astear dago, zombiak hemen daude, bla, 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 orduan, ja, hasi zen dena, asaldatzen eta viralizatzen. Eta orduan, handikan ordu batzuetara, berriz, Bizkaiko suhiltzaileen kontutik, aipatu zuten, sentitzen zutela
decepzionatzea, jarraitzaileak edo txiorren... Bastante jugoiak Bai, suhiltzaileen, sare sozialen kudeatzaileak edo direnak da. Direnak. Hori da, eta kontua da, esaten zutela, ez dagoela zombirik derion, ez zuten zehaztu, bakarrik, nola da, hilerrian derio, osoan. Derion eze, baino larrabetzun, pilo bat. Eta ez zela lehenengo aldia, norbaitek deitzen ziela laguntza eske, gauean, parrandan, hilerrian edo hilerritik pasata, puf, tupustean, A ber, ez da la lehenengo aldia. Osa, behin baino gehiagotan, gertatu da, pertsona bati baino gehiagori gertatu zaio, hilerri batean, Tupust egitea. tupust egin eta han geratzea... Hau ere poetikoa da, ez, denok egingo dugu tupust hilerriarekin. Bueno, igual ez. Ez, agian ez. Nik nahi ez eta adibidez. Nik ez. Errautxak. Errausten bazaituzte. Bai. Errautzak ere jaurti ezin dira jaurti. Bueno. Zena ez bez? Al ezin da. Utzi erortzen. Tupust egin dizue errautxean. El gran, de Big Lebowski ikusi duzue? Bai. Kontuz errautzekin. Bai, errautxekin, bai, beti. Ikusi duzue de Wild Lotus? Kontuz errautzekin. Benetan harrituta nago ez, ez dela lehenengo aldia. Ez, eta... Jendeari gertatzen zaiola hau. Badakizue, lehenkoan kontatu zian lagun batek, bera polizia municipal udaltzain oia da. Ez dut esango ze Euskal Herriko udalerritan. Eta behin, ari ziren patruiatzen gau ez, dena lasai zegoen, eta joan ziren hilerrira, ez dut gogoratzen, zeren bila zijoazten. Perretxiku bila, karakol bila, zoze bazegoen handik. Hilerrian. Zerbait, bai, hilerri ingurura edo. Eta, bueltat eman zutela, eta bapatean entzun zutela zarataren bat hilerrian. Eta esan zen, sartuko gara berze martxaz, igual, hori, parrandatik norbaitek tupuste egin du, edo horrelako zerbait. Bueno, sartu ziren hilerrian, eta dena lasai zegoen, bapatean zarata txikiak, eta pentsatu zen animaliren bat edo, ze entzuten ziren, horru txikiak, edo horrelako zerbait. Eta bapatean, horregoten omen ziren, hilobiak ez dauen tokietan, hilobientzako espazioak prest, egurrezko ate batekin edo zerbaitekin nola itxita bezala, hor barruan zarataren bat, eta olako batean, larrituta, bat bita hiru, iriki, linterna, pistola, eta guzti ez da izertze honor. Eta bat batean bikote bat larroa jotzen ari zela bertan. Hori paranormala, Eta geratu zirela pixka, ze, goiuri? Niri lehenengo musua hilerri batean eman zidaten. Epa! Lehenengo musua hilerri batean eman zizuen. Bizirik antzeon. Hombre, no si. Hiltzeko moduko musua izan zen. Zer? Hiltzeko moduko musua izan zen. Nahiko ondo esperientzia. Ez kontua da, herri bateko festak zirela, eta festagunetik aldendu nahi genuela. Eta hilerria gertu zegoen. Leku honena. Eta hilerria, nahiko gertu zegoen, iluna, farola pare bat, horrela pixka bat, hola, giro erromantikoa, eta banku batzuk oso erosoak, eta antxe, egia esan pixkat, orain pentsatzen dudala pixkat turbioa bada. Bai, zakitze ba, baino. Baino, bai. A ber, egia da guk irudikatzen ditugula hilerriak pixka bat, hola, tetriko ilun xamar eta bar, baina seguru Instagramen begirazten bali mazara, daudela 37.000 argazki Salzburgoko hilerrian argazki atera dutenak bikoteak muxo ematen. Ez da, Parixen, Père Lachaise hilerrira milioika turista juten da urtero. Bai, Salzburgoko ere bai. Han Mozart dagoela, eta... Bueno, hori, nire lehenko musua, Ibarrako hilerrian. Ibarrako gazte festetan. Review, bost izan. Gomendagarria oso, bai. Ibarrako hilerrian igual etzara musu eta mandu bakarra. Ara, begira, guain, ara! A ver. Ibarrako hilerria, egia da, gola kokatuta estrategikoki parrandatik urruntzeko bidean. Bai. Ibarrako hilerria first date. Eta gauza gehiago esango nituzke, musu eta zari zarete, baino... Nik musu bakarrik, Kotxearen atzeko eserlekua
baliatu zaleak direnak edo zirenek, esango nuke ere, baliatzen zutela Ilerriko errepidea. Bai, zentaz. Beste gauza, Zizurkilgo Ilerriko aparkalekua, oso aproposa baita ere kotxearekin juteko, kotxeko atzeko aldean. Bueno, badaude Ilerriak kruisina egiten dena. Bai, Ojo, cuidado. Orokorrean Ilerrietako parkinak oso aproposak horretarako, ze gauez zein joten da Ilerri batera? Bueno, ez, baina jende gutxi. Normalian. Zu hortan ari bazara, hobe besti inoros joatea. Bai, baina osan nahi dut. Osa, ez dago langilerik, gauez, ez dakit. Hala ere, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak publikatu du Iruña, kaso ez duzu jaso, zein den Derioko zombien ustezko agerpenaren arrazoia. Da The Last of Usen denboraldi berriaren marketing kanpaina bat. Ez dakit, baina edabideetan dauden titularrak da ez daude zombiak Derioko Ilerrian eta kakotxartean batematek esan duen bezala hori erreskate insolitua Derioko Ilerrian eta bueno, ez dakit bastante gorra da el correo edabideak jarri duna, no hay zombies en el cementerio de Derio. Eta zalantza pasen eskan argitu dira. Bueno, bargitu dugu, ez dela zombirik, bakoitzak bere teoriak izango ditu honen inguruan, baina Ilerriko zombiak alde batera utzita, guk alde edo kontra jarri behar dugu. Eta hemen, Arkakuso argitu behar diguzu, ea nolabait baldintza den 100% alde eta 100% kontra egon behar dugun. Ez. Izan daiteke ñabardurekin. Bai. Vale. A ber, kontua da, gainera, ez dakit, zuek, seguro joan zaretela noizbait liburu batekin edo bereziki ordenagailu edo tabletarekin kafetegi batetara eskatu duzue kafetxoa eta jarri zarete hor lanean. Ni bai? Bai. Bai? Ba, kontua da, bueno, ez dakit zuek fijatu zareten, leku askotan horrela direnez, kafetegi nolabait dituztela jateko gauza pilo bat, en plan, tartak, batidoak, no seke, mailak eta hori dira super txikiak eta aulkiak super deserosoak zu hortik hartu, edan, eta ospa egiteko. Bueno, kontua da, aurrekoan agertu zela sareetan, hola, viralizatu zela, tiket bat, bezero batek sareratu zuena, non jartzen zuen, hartu zuen kafesnearen prezioa, eta jan zuena, bueno, kasu honetan etxola jan, eta gero gehitu zioten prezio horri, osak, kontsumitu zuen prezioari, argiaren eta wifiaren zerbitzua. Wow. Ez zait bat ere ondo iruditzen. Ta hori nun? Esango nuke Espainiar estatuko... Wow. Ai. Ez nago ados. Ez nago ados honekin. Ulertzen dut zuk balin badaukazu horrelako negozio bat, ez duzula nahi. Nagertza 5 pertsonetatik batek kafe bat eskatzea, eta 6 orduz maila beraientzat hartzea, ze agian, beste norbaitek ikusten du, beteta dagoela, eta ez da sartzen, eta orduan bezeroak galtzen dituzu, baina nik uste dut onartu beharreko arriskuak direla, eta egun batzuetan jende gehiago jongo zaizu, egun batzuetan jende gutxiago, baina agian horrela fidelizatzen duzu bezero bat. Osa, pertsona hu joan zena eta egon zena hor lanean, agian joango da orain egunero. Bueno, guainez. Bueno, guainez, kobratu egin diotelako argindarra, kafearekin. Baina, bestela, bada, zuk, kafetegi pila bat daude munduan, eta zuk kafetegi bat aukeratzen duzu, eta ez bestea, erosoagoa egiten zaizulako, edo langilea jatorra bat direlako, kafea goxagoa dagoelako, bueno, arrazoi asko egon daitezke, baina, karo, igual, pertsona honentzat arrazoi bat bazen lana egiteko leku erosoa dela, eta orduan bere plana zen egunero joatea, eta sortzea, eta bezero, horiek dira garrantzitsuenak, bueltatzen diren bezeroak, ez noizean baino etortzen direnak, eta orain begira ez duzu fidelizatu bezero hori.
Kontua da, galdera, Gehituko dut eta orain utziko dizuetzuei ere espazioa. Imaginatu demagun pasatzen dituzula 5 ordu. 5 ordu horietan, kafe esne bakarrarekin edo zeo zer gehiago eskatuko zenukete zuek. Ni gehiago eskatzen joango nintzateke, sentitzen dudalako nire espazio horren erabilera badagoela neurri batean, adostu gabeko eta zehaztu gabeko neurri batean eskatzen dudan horrekin lotuta. Eta kafe batekin 5 ordu ezin dudala egon. Egia da, horrelakoetan ere, ez dakit, zentzuz jokatzeko beharra dagoela. Taberna utxik balima dago, nik ez du sentitzen alako beharra gehiago eskatzeko edo nire espazio hori berriro ordaintzeko. Baina ikusten baduzu eta taberna betetzen ari dela, akaso altxa eta joan egin behar duzu usteko jendeari maior irabiltzen, edo eta zerbait gehiago eskatu behar duzu, baina bai, uste dute hori zentzuz aritzearen kontua dela. Osea, kobratzea argindarra kafearekin. Kontua tipo ontzala, kafearekin 5 ordu. Eta horregatik ateraziotela gero kobro extra hori. Ez egit, 5 ordu horietan, agian, lokalaren jabeak, egin zezaken gerturatu pertsona honen gana, eta esan bia izu barkatu, taberna betetzen ari da, edo kafetegia betetzen ari da, eta galdetu abertze asmo duen, en plan, ez dakit, denbora gehiago zara, eske kafe gehiago zerbitzatu behar ditut, edo jende gehiago atenditu behar dut, eta zu ari bazara hemen beste 5 orduz maila okupatzen, ezin dut. Vale. Ez? Eta hori esaten diozu, eta orduan pertsona hori bat konturatzen da, denbora asko da makit hemen kafe bakar batekin, 2, joan egin behar dut, ze lotxa sentitzen dut, ze harrapatu naute, 3, ez dakit, dana dalakoa, baina esan egiten diozu, ez ordaintzerakoan argindarrako obratu. Ados nengoke zurekin, ez balitz, hartzen ari natzaiola, kafe hori hartu zuen pertsonari, pixketa normala zala. Zergatik? En plan? En plan, mesita. Zergatik? Toktoazea, mesizula elektrizidade kobratu izuela. Zergatik? Baina argie, berdin patu beharko bezu horren edo zeon. Bai, baina hau ez da kontsumo zuzenaren ondoriozko tiket bat, Hemen bazegon, 5 ordu horietan gertatu zen, eta ezagutzen ez dugun mikrogatazka zerrendatu baten ondorioa. Gatazka txikia gertatu ziren. Eta horregatik gertatu zen. Kamarero hor bildu zenean jator esatera, barkatu, beste zerbait hartu nahi zenuke, besteak bere bilera garrantzitsuan zegoela esango zion, ez da aurpegira begiratu gabe, eta berriro hor bilduko zitzaion. Hori da zure, hori zakigu. Ez dakigu. Ez, barkatu, nire storytelling bat egiten, nire hipotesia edo nire posizioa defendatzeko. Ni argindarra kobratu izanaren alde. Bai. Baina ez orokorrean, noski, gauzat esango dizuet, hau irratsaio bada, guri ordaintzen digute edukia sortzeagatik. Hemen, arkakusok plantatzen badu zalantzau, denok erantzungo dugu, ze gaizki argindarra kobratu diotela. Eta akabo, eta 5 minutu falta dira, guardiko 12etarako, eta zerbait egin marko dugu, entzuleok, zintzotasun aurretik. Ni ari naiz zuen zerbitzura sortzen, hemen, eztabaida espazio bat, eta eztabaida espazio horrek behar du drama. Eta drama da, tipo azala, anormal xamarra. Eta gehiago esango dizuet, zan telefonoz volumen altuan hitz egiten zuen horietako, eta kafete guziak entzuten zuen bere negozio eztabaida. Eta gainera, lehenguan ikusi da, graziasko egin zidan, hau uste dute pantomima fulekoak esan zuela, baina nago ziur, telefonoa konversazioa bukatzerakoan seguimos esaten duen horretakoa izango zela. Eta linterna piztuta dakala. Dena, eske pak guztia zeukan pertsona honek. Zeiten adonean linterna piztuta da jende mota hori. Paco izena zuen. Eta Antonio. Ni nago ados storytime honekin. Ez. Orduan zekan izena. Andres zekan izena, eta tipo jator basan. Ez zan Andoni, eta ari da ikasten ingenieritza aeronautikoa, eta lan bat egiten ari zen, eta
alokairuan bizi da, unibertsitatera joan zelako, eta bere etxetik kanpo, eta orduan etxe bat alokatu duelako, eta elkarbanatzen du pixua beste 7 ikaslerekin, ze alokairuaren merkatua hain gaizki dago, elkarbanatu egin behar duzula jende askorekin etxea, eta orduan etxean ezin ditu lanak egin, eta orduan behar du leku bat lana egiteko, eta orduan pentsatu du, auzoan badago kafetegi bat, ara joango naiz, eta han egingo ditut lanak, eta bitartez, kafe bat hartuko dut, eta hemen eseri naiz, eta ez dit beste inorrek zer esan, hemen kartel bat dago, wifia eta jartzen duena, eta pasaitza eta dena, eta orduan... Eski, taberna horretan, wifiaren pasaitza da, mesedez eskazazu kafe triste bat alproja hori, enalkarrekin eta txikiz. Ez tegia. Kafea bat diru. Eta Andoni Gaixoa joan denen ordaintzera, kobratu diote argindarra, eta kobratu diote wifia, eta geratu zaio paispan aurpegi bat, eta etxera joan da, eta ez tegiela zer egin, eta ordan gero, argazki bat atera dio, bidaltzeko lagunei, esateko, haize, hau gertatu zaizuen noiz baita. Eta Andoni Daska, 8 euro bere kontu korrontia. Hori da. Bueno, ja, 3. Bueno, 3. Gauzat esango dizuet, ona gure bigarren kafearen laborategira, agertu berri direnek ere, kafe hartu nahiko dute, eta ez dute argindarra ordaintzeko, inungo asmorik izango. Baina guk argindarra ordaindu edo ez, eguerdiko 12etan lekuko utzi behar diegu gaur informazioaren ari jarraipena, emango dieten lankideari, beraz, Arkakuso agurtu egingo zaitugu, eta datorren ostegunean ikusiko dugu elkar berriro. Bale, aio. Xondi bat, Eire Maia Manterola, zu datorren astelen arte okerez banaiz, zintzo ibili, Goiuri ezei zarandia, zu bihar arte ondo bidean behintzat. Bai. Zain du, Bai. Zera. Igual, egin dezuna da kafe hartzen hasi. Ez. Etxe kalte eta abiren elkarlan zoragarrianekin harimak kantu honekin egingo dugu urrengo minutu parea, eguerdiko 12etara bitartean entzuleok bagoaz bihar, gehiago hementxe. Bigarren kafean, naiz irratian, zaindu, musuak, aio! Harimaren beste aldean, ematieko gain nintzen, nor naiz, eta esan zeridake, nor baizara, gerian eskurtatzen, izilpean. Isilpean agerian, eskutatzen duzun akorde batean bultzadak behartzen nau. Elkartzera eta izearen babesaz, murgildu naiteke zure, harimaren barrura intzaren antzera. Azaleratzen duen hori, biztira ematera. Zitzaren akordea, eskatu zen irale, harimaren beste aldea, emateko gain nintzen, zitzaren akordea. Keep calm and bigarren kafea.